Nera ama adibidez ez balego etxian, nik bilatzeko duen modu gure aita joteko. Ilegala bari bazan, Nera aitan desio izan. Eutanasia beste ezaren gainetik aukera badela esango nuke. Bizi bukaera duin baten eskubideak diala iritsi zait. Bizitzaren jabetza norberarena da. Eta norberak erabakitzen du bere heriotza nola eta noiz eta nun izango den. Eskubide oinarrizkoetariko bat, heriotzaren gaiaren barruan. Bai, kopuru gutxik beharko dute, baina beharrezkoa da. Oraindik ere gehiegitan ez ezaguna. Analfabetismo horren barruan, handia dana, bai herritar soilak eta baita medikua eta erizainek behar bezala txertatu gabea. Guk jasan genuen etxian, gure aitak bereziki elagaixotasuna. Denbora asko pasa genuen medikutan aurreatzea. Eta, jakin genuen zertan eta epe muga bat zeukala bere bizitzak. Berak lehenengo gauza eskatu zuen medikuai hil nahi zula zen. Konsultakin genitun hori in edo ze aukera zeuden medikuntza aldetikan. Ikusi genuen etzeola bat ere. Orain dela gutxira arte legezkoa etzen aukera bat. Lege bat atera zen, bakoitzak bizilai buruz erabakitzeko aukera ematen diguna. Nolabai legalidadea gure esku izan behar dugula, hiltzeko produktuak eskura izan behar ditugula, eta inork ez digula esan behar noiz eta nola hil behar dugu. Lege horraek puntu batzuk edo iten batzu ditu, non legeak esaten du, baldintza edo horiek betetzen badituzu, bizitzaren inguruan badakasula erabakitzeko aukera izatea. Politikarien pean ikusten ditugu eutanasia lege, medikuntza aukerak eta bat, eta antzadanez, ez da denbora asko sinetu dela gobernuak eutanasia lege berria, ez da. Posgarria izan da lege hori atera izana, ez da, Espainiar estatuan. Baina ez da bakarra, ez da eskubide bakarra, eskubide gehiago daude. Handikan, ibilbide luzia gelditzen da, nire ustez lege hori herritarran, herrian eta gizartean plasmatzeko. Zailen irituz zaiteen, nire aman ikuspuntua. Esate genuen ez genuela egoistak izan behar eta atxan erabakia respetatu behar genuela. Amak esatezun ez. Hor onduen eukin izula. Onduen eukin izun, sufridora, nimen ongo nahi zaintzen, gertatzen dana gertatu eta igual dio ze gertatzen da. Eta guk nahi ez dare posturoi errespetatu berezan genuen. Eta okerra da ikustia handola di joan. Da badakizu epemuga motz batian, botikaik edo ezer gabe, juningo ala. Eta gutxera gara gaina badakizun ez jungoa, hori okarrena. Inoiz zitzaizun dotortzen agur bat. Azkenen mediku bat beti dago formatuta bizila mantentzeko. Esaldi bat esaten se me ha muerto un paciente, beti esaten, no es tu paciente. No es, hilinda, ez zaizu hil. Nik ikusti hiru ikuspuntu. Gaixoa, familia eta medikua. Medikua suposatzea eskola, unibertsitatea juteanean, pertsona bat nola denbora gehiagoan bizik irauten ikasten dula, gaixoak berriz ez du gaixo nahi, eta jakinda lagurtek izkia pasako txula, erabakila erresartzen bari badu beguratxe izan zan bezala, eta gu gaude tesitura batian, nun ez teune inoiz jutia, ez zaigu inoiz ondetorreko, eta debaita nahi dugu ez sufritzia ez da. Orduan, gaude hor, atres aguaz esaten da meztela erderaz, ez? Tailerak ematen ditu da pertsona ezberdinekin nabil heriotzaren inguruan gogoetatzen. Norbere heriotza, ez da? Oso ezberdina gara pertsonak eta orduan bakoitza bere ideak ditu. Zergatik medikuak erabaki behar du nire sufrimendu. Sufrimendu fisikoa errexago zaigu medikuari neurtzea, baina sufrimendu psikikoa ikaragarri zaila da. Kasua ematen bada, beti ez da ematen, 3 kasu daude Espainiako legean. Argi daukat nik eutanasia eneko lukela. Gero hitz egin dut jende askorekin da beste askok ez dute nahi. Eta hori oso ondo dago, egoera ematen bada ere, medikuek behintzat lege hori dagoela jakite ere, ikusten dut babes handia dela. Eta orokorren nik jendia sentitzen dut nahikoa zerrez, ategan iruditzen zaio izan dela pixka, paripe moduan jendia isiltzeko, eta nire inguruko jendia eutanasia eskatuko lukena, edo alde dauna iruditzen zaio, handikan gauz asko daudela hobetzeko, eta ez da lain erresa, norbaitek bere bizitzaren gain dakan eskubidea mermatzeko.
Heriotzari buruzko eztabaida, heriotza onari buruzko eztabaida, ezin du geratu eutanasia bai, eutanasia ez debatean. Gaia askoz ere zabalagoa da, gizartean zegoen eskari bada, gaur egun legezkoa da, legezkoa izateak ez du esan nahi oraindik ere behar bezala horren gainean hausnartuta dagoenik, baina eztabaida ireki behar da baita ere zaintza aringarrietara. Zaintza aringarriak dira pertsona batek heriotzara bidean behar dituen arreta guztiak eta bere inguruak behar duena ondo emateko. Duintasunez, humanitatez eta ez dut esango postasunez, baina osotasunez, betetasunez emateko. Esaten da, cuidados paliativos ematetuenean dala ja hiltzeko dala. Orduan, pertsonak gaixuek eskatzen duenean hil nahi dula, da gehiago sufritzeko. Nik uste dut bateragarria diala batak eta bestea. Askotan, zaintza aringarriak jasotzen dituzten jendeak, azkenean eutanasia eskatzen dute. Ez dutelako bere sufrimendoa areagotu nahi. Eta beste batzutan, ez du zertan, zaintza aringarritan egon behar. Zuzenean, eskadezakezu baldin eta legearen mugetan sartzen baldin bazea. Heriotzaren inguruan izan behar ditugun aurretiazko pentsamoldeetara, aldez aurretik egin ditzakegun agiriak, geure borondateak, geure nahiak, geure asmoak agerian uzteko. Aurretiazko borondateko dokumentuak oso jende gutxik egiten du. Eta hori izan daiteke lehen pausua norberaren heriotzaz pentsatzeko eta onartzeko. Eta jendeak ez du hori egiten. Eutanasian iritsi gabe, voluntades anticipadas, eta hori dana oraindik ez da oso integratuta. Arriskua dago, benetan ez ezagutza handia dago, herritarren eta profesionalen artean. Zaintza aringarriak daude garatu gabe, ia, ez daude leku guztietan, beti nazten da sedazio aringarriarekin bakarrik, eta dena egiteko dago ia. Hori ezin da izan arrazoia eutanasia eskubidea ukatzeko. Gauza ideologiko bada. Badagoela sensibilizazio lan handia, pedagogia lan handia egiteko. Lege honek inork ez du derrigortzen. Beraz, autua da, eskubide gauza da, ordu, ez dakit. Alde egotea, kontra egotea, guztiz aukera bada, pertsonak batek egin behar duen erabakia. Iritzi eta olako guztiekin, bi gaietan lotuko nuke, ez? Bata da profesional bezala edo herritar bezala norbere ideologia espirituala edo religiosoa izango litzateke. Eta nik hor ikusten dudana da, norbaitek eskatzen dizunean hiltzeko laguntza, nor naiz ni hiltzeko norbaiten, naiz eta sufrimientua egon tarte. Arima edo beste izate edo duintasun bat dagoela pentsatzea, ezta? Eta orduan norberak hiltzea beste bat, naiz eta berak eskatuta eta sufritzen dagoelako eta ezin duzulako ekin besterik ezer. Hor sortzen da, batzuk esango dute irrazionala dela, beste batzuk espirituala, baina ezin dut egin. Profesional batek ere legez baimenduta du uko egiteko bidea, horrelako gai batean zentzua izan dezake. Hori gertatu eskero pertsona horrek ezin du lagundu, baina bideratu behar du laguntza, beste pertsona batzuk egiteko moduan, profesionala dan heinean. Gauza ideologiko bada ere, bere munduaren kontzepzioa bata delako eta pentsatzen dutelako mundu guztiak hola pentsa behar dutela, ez dago beste arrazoiek. Eta beste arrazoia, eta ez nago ados, baina askotan entzun dut, simple esan da. Hain handia da ez ezagutza, heriotzaren inguruko zaintzaren ez ezagutza. Hain gara inhumanoak heriotza prozesuak zaintzen. Eutanasia legea jartzen badugu eta eskaintza hori ematen badugu herri bezala, jendea ez da formatuko osotasunezko zaintzan eta hori bakarrik eskainiko du eta hori bakarrik eskatuko du. Iruditzen zait, edabideok ere badugula hor zerregina horretan, eutanasia bai, eutanasia ez bakarrik erreparatzen diogunean, mesede eskasa egiten diogula helburu horri. Guk esate genionean gure launeiri eta gure aitak hili nahi zula, eta mesede ze pentsakera da hoi, ze pentsatu dio familia, zein dio familiak. Nesi handik lau urtea limertzun. Bai. Kezkagarria egiten zait baita ere medikuntza fakultateetan ere tabua dela, ez? Eta medikuntza fakultateetan gutxi hitz egiten dela honi buruz, azken orduari buruz. Nik egiten dut deitu eta esan, heriotzaren inguruko tailerrak eskaintzen ditut herritarrei alduntze prozesu bat sortzeko eta bakoitza bere erabakiak eta egiteko. Eta reakzioak dira antologikoak. Heriotza da finitude bat, gauza bukatzen diran momentuan,
Eta hori ez zaigu gustatzen, ez da hitz egiten. Eta zerbait aipatzen duzunean, jendeak atzea egiten du. Eta gero tanatorioa eta eliza goraino beteta. Bai, holaxe da gure gizartea. Autonomia personalarekin. Hori, entzuten detenian dela, nola baite, asko hausnartutako erabaki bat, sufrimentu horren askatze edo liberatze horren aukera bat bezala, ez? Norbera autonomia muturrera eramatea dela esango nuke eutanasia. Eta hitza izatea, baita azken orduan ere.